Grabatzen ari garen unean goizeko ordu bata izateko 17 minutu falta diren honetan, Tolosako Beotibar pilotalekuan Eskirozek eta Zubizarreta jokatu duten buruzburuko B serie txapelketako A multzoko hirugarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu pronostikoak hautsita. Eskirozek irabazi egin dio Zubizarretari 22 eta 16ko emaitzarekin, baina ez du nahikoa izan hurrengo fasera sailkatu ahal izateko. Gogoratuko dugu aurreko jardunaldian batetik Josu Eskirozek Iker Salaberriaren aurka galdu zuela Iruñeko Labrit pilotalekuan, aldiz Irai Zubizarretak ezin izan zuen jokatu, hain justu ere sukarra baitzuen egun horretan, eta horrek noski asko zaildu zion ikeragarri batean hurrengo faserako sailkapena. Hala eta guztiz ere biak ala biak aukeregin iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta partida hasiera egin batean bizia izan da, oso azkarra, baina Zubizarretaren alde tanto gehixeago erori dira hasiera horretan. Hala ere, hasierako erdi parte horretan edo Iraitz Zubizarreta oso deseroso ikusi dugu kantxan, irristatu egiten zen oinetakoak zirela eta hor Eskirozek tanto batzuk ateratzea lortu du, eta horren ondorioz lehen etenaldira 12 eta 9ko emaitzarekin iritsi dira. Gerora Eskirozek sakearekin asko asmatu du, Irai Zubizarreta oso deseroso ikusi dugu norgehiagokan zehar, eta pilota batzuk gozatzen zituen, baina orokorrean oso galtzaile ikusi dugu, arrisku handiak hartuz. Ataundarra bere jokoa egin batean ere horrelako xea da, arrisku handiak hartu ditu, baina gaurkoan esan daiteke beste askotan baino gehiago, eta Eskiroz zuzen ikusi dugu egoki, gainera buruzburuko txapelketa ona egin duela esan genezake, hiru norgehiagoketan aurpegia eman du, aurrelariei ere lanak eman dizkie, eta hori zalantzari gabe aipagarria da. Eta azkenerako egia da Iraitz Zubizarreta 18 eta 17 eta 16 aurretik joan dela, baina hortikan aurrera Eskirozek berriz ere jokoaren ekimen hartu, Zubizarreta da oso nekatuta zen, eta azkenerako garaipena Josu Eskirozentzat izan da, eta honen bestez garaipen batekin esan dio agurre txapelketari. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, iterdenon izan agur.